Hey. Y aprobado en... Vale, marcha de mi guau. Chata. Bueno, bide batez honek izenak aldatuko dez. Input, output, error, zehazti. Linux folder size. Luego estamos 8 GB, ¿de acuerdo? Vale. Jendi datorren artien, edo ekaitz datorren artien, oso bat imot, imotena da izenak atatu. Horren imotena... Buenas noches, ¿no?
Vale. Dina, ez dara existiten, zei txik. Ez da bela kon komieta hartien, gara zan? Ah, vale, ulertu dut. Ez gara ez da, horan da. Vale, horan hon ditzen dut. Vale. Bai, barri hori entzuten da ez bikotxa. Hei. Oin? Bale, betxot oin ondo ez da? Opa, Riberrok! Txelan du pantaile! Oin bai ez da, bai. Arrazo bat, honekaz... Bitu edako, dana mutuen mikrofonu bai, ez dakin ondik grabaten dana guztiz. Linuxeko gauzek, bueno, barkizu, magiz. Bueno, ya, hitz ena bona da... Bueno, lentikules... Gutena da, hau... Labortu. Ia... Proiektu da... Aztelenetik barikora... Arratxaldeko zazpitzerritik sortxitzerritara gitzi gara bera... Dargoi bola mitxie. Sia gehi merronena, bai bai. Gauzi da... Eskuse ez du lehingo, borrun idei da, dana automatiz da itxitxi. Hor duen, nion gona jortik parrandan, eta drago ebola, barren barren emango da. Zein ze... Arazue, bueno, arazu da... Hau da nahi txiz da. Pauzuek zein txuti ez? Ba, zerbitzari zen hori horna dure, imingot. Ez da gu konsumiten askorik. Be, bueno, idei Raspberry Pi baten itxi da, be Raspberry Pi ze nara manetxin dau. Eta, bueno, aurkeratuko da ingoz. Ez dut izu montarte, mendako eta portxu bete... Be, bueno... Zerbitzari zen Linux da. Zerbitzari zen, hamen, hoi momentu nahuen horna daren imingoten dana. Hor duen, zein ze idei... Harinako nintzen du lez buklin imini biharrien bakarrik hiru atal emingotez egunero. Orduan, zer da gauzie detektatik ezin jena azkaneko kapitulu emin jena eta hurrengo irurek atati, eh? Behin eta ez da amaitzuten zelan da ba, atalak ez da, egun da bortan mairu dauz. Ba, bueno, zati iru, ba, ez dakit zen bate, egun ongo diz, ba, ez dakit berrogeta marra edo, ez dakit. Opa, norbait. Eta... Zer inbidepesta gozat, ba, izen buru aldatu, zuzen ekuna. Hau da, lehenengo iruretan, ba, zango diz, atalak bat bi iru. Bigarren egunen zango diz, ba, lau bosei eta ulan. Zuzen ekupe okitzeko... Gero, harinakuek utxikin basuin ikusteko, ba, alizeteko deskargat ikusi. Eta gehizen bat bauri, ba, ingotena da, scriptbet Pythonen,
Eta Chrome baten imini, Chrome bata ordu jakin baten ejekuteten den programa bat, eta bauri, da egunero detekta astelenatik barikora dela, hori Chrome bidez ingote, eta ba, zazpitzeretan ba, garrote emon. Eta ba, martxan imini. Horren horretarako nire idei bizarrazti da. Bai, ia gaur lortuten boten, da gaur ospaten lortuten, ba, torren hastien astelena imitxia. Ejekute bihar dana, beti izango da bardine. Aldatuko dana da, parametruk okingo gauzenak. Hau da, ingotena da, azkenengo kapitulue zenbakize fitxategi baten gorde, enai asko datu basek ez da uste zekaz. Eta fitxategize ingo da hori urrengo gunien edo ejekuten bakotxin ingo da hori fitxategize lehi du eta ikusi zein jen azkanengo kapitulue. Orduen urrengo irurek baie eskripte beti izango da bardine. Gero horrek eskriptek ingo da bai da, bueno, lehu gutena da hori izen buru aldatu. Orduen ba, goizin ibil nahi frogak itzen eta izen burra duten dago. Orduen, oin ingoten da script harin bet, hau da beste gauza bat. Ikusten zuen moduen lau letra dako jez. Hau da, 0 bat lau zenbaki dako jez honek bidizuk. Ingoten da irure pasa. Ba, scriptetara ingo dago. Ingo dauna da, zuzenekuri izen burri mini, zuzenein imini, zuzenin eta zuzenekua maitxun daniko, sarratu zuzenekue. Danengo dau eskriptek. Bale? Oin bai, eskriptek okingo dauz, azpi eskript batzuk. Bueno, jungo gara ikusten. Bueno, ingoz, itxiko ez da zui hau maitxuten. Bale, ondo lehuten dauz. Orduen, abondo dago. Vale. Ingotena da fitxategi zekugotez ez. Baten batekoa un bot batekin, boten bat horretarako. Ez. Txatari ziu franko eta de lujo eta, bueno, da zer. Bueno. Eta, bueno. Ia. Gugutena da, ahí parketu. Filtreko dotezena da MP lauek lau zenbaki dagoenak. Bale. Eta hau failen barron badauen. Fitxategin sartu mot fail. Horren gu. Hau PHP ningotzen nahiko honi gauzek errezitzen aztez PHP-en behar, gero Python egaz asko gara. Ez da bitxan ezer, zetan, ez da kotela gure mila. Ostia, parkatu, txabena. Hola, nabeto, ez da? Bé. Bale, hartxin dauz, ezta? Ente barta mabi dauz, bale, zerotik azten da... Zerotik azten da arraize, bale. Bale. Bona, un map bategaz, bale. Jo, ez que... Ez
Ez da JavaScript eta mapak itxi PHP-en potro gurtu nostez. Orduan bat zer kodigo errazain gu. Hena esko... Hau da men... Enbidotena da... Vale, enbidotena da zenbaki geno, zenbaki osu atara. Hau da. 000 bat. 000 bat. Ba, zanati dakola bat. Ontxe porbaku, salto baten. Vale, pues ese modo en bat urtetan dau. Vale. Eta iru gauzea 0 kimitxie zan dago izena iru 0 mitxe aurretik. Vale. Orduen zela ningu hau. Holan, aldo pasa. Vale, bat dako. Eta holan bideko, vale. Orduan bihurtukot. Stringera holan apurtxo eta puseru da. Baina, bueno. Beste era batera bale zengo lekide egin, baina, bueno, ez dako garenik. Domeki da, eta nahiko zerebro nahiko erreta. Ia lan sortatzen da ben. Oi. 0-0 bat, bale? Ez da tingo exit, eta... Bale. 0 bat bide, bale. Pijamero, bai betitxo. Opa, ider da, kaiz behortik hilko da, bueno. Eka itxerik odio guetxatxo guztako, baina, bueno, que le jodan, ala. Ia. Bueno, bat prinsipio zau ondo dako. FSTR-en dako. Ez, hau ez da tingo lan. Hau da, file name bihurtu bidu. Filenein bihurtu bidu STR.
Eko bat emitxe matzaten, ba, hobeto ez da. Kere jodan, bai. Bale. Ningune da, amini, mini, punto mp lau. Bale, hau bihurtuko, ba, hau. Oin komandu sortuko. Igual banamaren junde... Baina, bueno... Ia... Vale, tututututun. Eta ingune da. Se koño inzat? Nano editatzen, bai, bai, bai. Nik eskreten nano nitzen dut ertxo. Vale. Oen proako bategaz. Ikutena, hau hartun. Eta skripte ejecute, ia. Ia ondo txemaden ikusteko. Joder. Vale, ikusten zen moduen. Hona mobidu da, vale. Se, astun jazte... Se, hemen... Astun jazte hau mitxen. Astu, astu kortan, haman du etxien badak izu jo. Coño de la verga, ia. Yeah. Vale. Vale. Vale, hemen dau. Eta hemen dau. Nen. Bai, hau bakarren hau itxen rei nahi me, gerengo Pythonen, txo. Ia. Yeah. Bale, hau prinsipio zondo dau, borduen, ba... Daustan txin, ba, dragoi bola dana jodiduku, bai, bueno. Hor dago arazio zibe bai, ez da? Ok, venga. Venga. Base. Listo. Dana teus ondo. Vale, listo. RMA. Eta listo. Bai, bai, bueno. Pff. Beste barik. Bezke, Python emale zotekin, bezke, ez dako gogorik amendak altxiko den pori. Bueno, biko izkustezin moduen, hogeita lau minutu da, oputa mierri itxen. Bueno, guzen baia, zuzeneko itxen, ostia, me kagoen la puta. Iaka kantxana jo negaz mierdiaz, ia. Haman dau, Twitch. Vale, zara mingo txau izena. DBP.
Aba, hartu ungot. Vale. Zerrin bidu. Lehenengo gauzia, sortu bidot fitxategi bet. Deitzuko dana... Debe last, adibidez. Debe last. Da zero hemen gontzat. Lehiduko hori. Fitxatek ize. Ia zitzen da ben. Ba, eske Pythonen pakete baten daia, jake... Baina, mi harriko ingen da horrea eta da lako zuzera ez da. Vale. Print last. Alo tiene lan. Ya. Vale. Oneri... Bai, badaitz, bai, uitzuri da. Holanda? Holanda, Amsterdam, ia. Yeah. Bale, zelan da Pythonen trim. Bale, strip. Ez dakit zelan esan badan. Ba, igual importen bidot. String strip, bale. Joder, hostia, me cago en la puta. A ver, hori puta mierdie. Vale. Listo, ondo itxen dago ya. Bueno. Txatamiko pantaien, da zelan koño programa kopa. Pantaia batakot, ni pobri nahi txo. Ia. Yeah. Ba, badakuia eskanengo... Baina zile dutene honek epe... Bale, dir da, hau. Idea ipez, bale. Oazen, hau leduko. From os import list dir. Vale. Vale, orduan ingot dir da hau. Files, list dir, dir.
Bale, ondo ditzen dau, puta madre, wei! Bale, hemen daku. Bale. Oni moneda. Super ni Robolife. Ingune da zuzeneko automatizau bet egin dragoi bolako kapitulukaz. Zer dut dituzu, ondo? Bueno, amendakuz fitxategi danak. Vale. Oin hartu minude dune da, vale. Last. Gehiru. Vale. FFMPG komandugaz egin zandun harinako zuzeneko baten, zelan egin zuzenekue. Boin gudune da dana batun alkarregaz. Skriptik dakotez independenteki eta... bueno, joder, eski hau... Baina, bueno, ba, hori ingo. Vale? Goten egin da hartun zeintzuk egon bidizen zuzen egien, zeintzuk fitxategizek, sortu fitxategi bet, eta FMPG-gaz hauri fitxategize lehi du. Orduan, ia. Bale. Alda esan nolan, edo... Bala. Bai, bai, bale, bale, gaitz. Hola ningu. Bele lau jakinin bidu horrek honek fitxatek zek existitzen bai zen. Hor duen... Zeran da baita honen... Ni puta idea baita honen forrak itxen, ia. Be, indize bategaz? Vale. Bito, oso horrez. Last. Bidi bat. Last gehi bi. Last gehi iru. Ia lan saitzen dauen. Bale, bat bi iru. Bueno. On for. In index vale pesando vale.
If, oh, ese paz, está aquí, ese puta mierda, vale. Qué coñazo, macho. Dir. Lasten gorde bidot zein janazkana. Hemen hi izango lekiz da. Joder, bail badau... Eur? Pythonen? Ba ez da? Edo du bail da, ez da buena. Izan ez ez 0-0 bat esango da ezta. Bai ez da? Bueno. Ni honek zitzen da ben. Vale, 0 bat bi hiru. Vale. Badakuz ja fitxategizen izenak, vale. Vale. Vale, hori gero ingot. Inbioten adoin. Ikusi hau fitxero puti esizitzen badan. Vale. Vale. Hemen dir jongo lekide. Eta hemen. Mingotena I. Gehi. Hemen pelau. Print. Vale. Honek fitxategizek existiten dioz.
Eske honegaz ingune da azteko jakin bidu zeintzuk dizen urrengo kapituluk erakusteko. Zer ondau hori, zer ondau esena last, hau da, hau fitxatek ize zer ondau, ba, bat bihiru. Ezken finen, oin inguna, bale. Honek vale, eta oin files ez dakiz zer. Eta oin videos punto ez da hitz append badan edo push edo lan. Be, bueno, ingotena da una pasa poner mini file path poner file name eta bidos appenderi sartun file path eta vale, hemen dakuz. Vídeos IIX. Ba, eske, ni... Bueno, ikusten zuen moduen nahi Pythonen abile. Be, bueno, prinsipios lortu duz urrengo horrek. Bale? Urren, amelokin goleki duz. Zeintzuk bidizuk zumbi dizen hor zuzenekuen. Eta orain ingune da, bale. Zeran emin zuen. Ez que joditzen doz, me cago en la puta. STR Bardin. File. Pum. Vale. Bai, gauzi da, hau lan guztaut egin, bai, klaro, hau atxeko komili bezartu mitxat, orduen, ez dakit, puto koñazo, joder. Bueno, ba, testu ebadako, orain, sortukune da fitxategi ze. Detsuko dena debel list. Bale.
Hola, ningot, be bai. Vale. Orain. Hor fitxeruen. Hemen fitxeruen gordeku haunen erantzuna. Vale, zelan koño gorraten da. Alright, fine. Beste omen dako tinge, orduen klen borokulo, hau lan. Bale, omen imingo txat. Debe list. Bai, ia gaitz, sekuzun alzu egin. Ia. Vale. JSON dump. Ez da kizan. Bai, hau, bai, hau kendu bidot. Bai, ez da kit zelan egin oin sartun. Vale, vale, print bategas. Logiki gaur ze desasten, eh? Baina, bueno, ya, batetaki. Written. Zer dugu txat debe list. Vale. Vale. Hau lan esango da ordun, ez da? Ia probain gu. Ba, bale, bale, bale. Amen. Vale. Principios inche de Boladiño. Vale. Está aquí disco gorra, gasara, sora, mapa, coten. Se...
Vale, ikusten zen moduan hemen dau, debe list. Eta... Principio son do dau. Dana la probain gu. Bueno, garen just, MPG. Ya se arañó este. Un save file name. Opacity not permit. Vale. Claro, es que paz absoluto que esto es de Chichen. Cago en 10. Vale. Y Kusingo ya se lo han compondido. Joder. Joder, me alcata el cuartón. Vale, va save 0, va a ser un chat. Eta. Así que te salto un chat, vaya a ser chendado. Vale, principios, ondo y chendado. Orduen. Vale. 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 Hau liste ondo itzen dugu. Vale. Badaku debe liste badaku ja. Eta orain inbidune da. Izen buru aldatu. Zuzenekun izen buru aldatu. Change streaming title. Vale. Set y se muere mi chavo. Da voy bola. Senean. Atalak. Vale, dakot. Es index es. Index es. Index es eitzik, alda pasa berrogeta ma bigarren astie eta bi iru lau. Ez diz egongo, ze ente barta ma iru bakarri dauz. Orduan amen. Ditu, ba, ze hosti. Regex haingu. Ilusin jutzen dut, venga, Pythonen regex haitxi. Hago da. Print bideo zen. Hemen, ingune hau hartun. In videos stackage alan badan
Ia proben gu, ia lan badan. Zekitz... Nahi akorten ondo, baito negaz, bai petxot... Ostia, hau da... Bale, hartu nitzen daztez... Ah, bueno, bai, joder, ondo itzen daz, joder, me cago en la puta. Eh? Bale, bitule lehen txoa. Sí! Hau bai. Honegaz bai akorten nahi. Bueno, ba... Ba, reiro, amuntzatu mot, eta... Bale. Eta oin... Ba, beste barik. Ez dakit txalan badan, ifeme... Bale, eta hemen... Ingotena da... Indexen... Apenda... Int... Holan... Invalid syntax. Igual a landa. Vale, bat bi iru. Vale, orduan, capítulo 10, bat bi iru. Vale. Orain bai, inbidena da la... Tuite behar din. Gehi... Join ez da, edo zan zan. Index... Join... Hola, ¿cómo se hará la san? Está aquí, ¿eh? No hay cuadrate. Listo, str. Vale. Vale, se han dado. Join index. ¿Está? Debe ser. Ah, me cago en la puta. Vale. Hola, ¿cómo se hace esto? Dragoi bola atalak, bat biru. Orduan... Hola, no igual. Vale, dragoi bola zuzenan atalak, bat biru. Vale. Puta madre. Ba...
Dragolosenean, atalak bat bi iru. Bale. Bale, titulu badakot. Orain zen bidot. Bai, Reberrok, bizartik aurrera. Zazpitzerritan. Zazpitzerritik zortzitzerritara. Ze, dakotxak hogei minutu bueltan dako, ba... Hogei iruko irurogei, ba, ordu bete eta piku zango da, baina, bueno. Horrek, honek emai petau gertekela, baina, bueno. Bai, zera, gero inok ez da ikusten. Baina, bueno. Bentsete gauzek hau zikasten. Bueno. Baina, erakusko txuti hemen dakotezen hiru gauze. Lehenengo gauzie, da... Txagone? Twitch jota son... Bale. Twitch token, Twitch client, bale. Bale. Twitch get token. Lehen ibil nahi honek azpeikan. Gauzi da. Twitchen token alortuteko hauna urrela ditu bide parametro batzukaz. Parametro zentzuti ez. Client ID, redirect uri, response uri, descope uri. Baiek Twitchen client ID eta lortuteko inbidena da aplikazioa eta registre. Bale, horrein ingune da Twitchen aplikazioa eta registre. Hemen dako nik beste neure... Bale. Hemen jungo da zuzenekue, ziztalen ez da jungo nere... Neure kanala principala, bai bueno, bale. Inguna API Twitch. API Twitch console. Vale, hau nagatoz. Vale, autorize. Eta hemen sortu bidu... aplikazio bat, be barri bet. Vale, nahi, bingo txat, dragoi bola. Redirect URL esto es ardure de mismo chat localhost https categoría izango da application integration adibidez eta ena la robota autobusek vale hemen sortuko ten hori joder. Vale, va diño este. Two factor enviatela. Va. Inbigu. Bale, hona gatoz. Eta hemen, txufaktora denikatzen, bale. Inei, bale. Bale, saietuko nahi noen telefonu emitzen barriro. Eta ia txitzen badozten. Bale... Bale, prinsipioz ez duzten mona arazorik. Eta ia txitzen bagazten. Ia.
Ia, SMS bat aia gabi dazt. Bale, bendakot. Bostilo. Amena, eso se resan dost, if you contest this game. Joder, Google Authenticator. Bueno, vale, ia. Badakot Google Authenticator. Ba, bolo, eh? Ia. Vale, ba, ondoin just. Bueno, ya. Se... Puto coñazo, joder, hostia, ya. Bueno, a principios... Marchan de acotao. Barreros ahí a tu con ahí... Ia, non koño nago, vale. Barrio saiatuko nahi itxen. Vale, itxidost. Eta, bueno. Hemendako targoi bola. Gero... Hago aldatu ingot, eta, bueno, tranquei egon altsu ikusi. Eta, bueno, inbiotena da. New secret sortu. Vale, orduan, honek... Hone, gorden bidotez. Client ID. Eta... Client secret. JSON formatun gordakotez. Eta gordekotez, Twitchen, hau da, Twitch client, JSON moduen. Yes, bat. Orain. Horrega zingotena, Twitch get token. Bale, ingotena da, hau fitxatek egizien lehi du, honek haze client idea gazeta. Eta lortuko tena da URL bat kodigoa sartuteko eta horregaz kodigoaz tokena sortuko eta tokena sortuko token file fitxatek izan. Vale? Vale, zelako peti imondozten. Puff, vale, bai zen jenara zuen. Hemen koma faltatzu. Bale. Hemen zaren duzt urrelia. Aurreliko pizaten dut. Hau zaren dutzen dut. Eta una nuen. Bale dinozte. Continue. Eta duz local hostera. Estás gustado. Hemen se chiqui miña story. Code mi machete en amén. Ah, vale, joder.
Ia holan. Bale, hau nagoz barriro. Copy. Bale. Eta duz localhostera. Ba, localhost ez duz, bai hemen kodigo batakot. Hau kodigo jod kopize. Eta hemen sartun. Error auth. Ze pasada. Batetak izan pasada. Vale, barrira hemen. Joder. Vale. Barriro. Kodigo kopize. Joder. Zuzen ikun gauzek. Eta, hemen demandu ez kodigo. Eta, ok. Zein da honegaz? Honegaz sortu ez dena da... Sortu ez dena Twitch token jotasona. Eta ben jotasona nongo diez, beste token batzuk. Zer emide honegaz tokenagaz? Koron bat inbide beste fitxero batena. Zer hemen... Tokenak adukitzen da. Orduen, tokena betiukitzeko barri, noxipen hau eskriptein bidea. Itxen dauna, tokeneko informazio hartun, eta barriro berton fitxatek izen gorde, token barrizek. Orduen, hau korona, ba, egunero lekide dut imingo, bai, astin baten edo bai, bada espada. Orduen, koron biokin guz. Bat, tokena refreskaten dauna. Eta bi, dragoi bola emitzen dauna. Bueno. Ba, honega, zer, bale? Tokena badaku. Eta refreskat bihar badun, ba, mendaku. Oin. Badakot beste fitxatek bihet, detxut dana... Twitch change... Titel, bale. Hemen itzen dauna, ba, tokenan gauzedanak. Eta, dakot, channel deitzuten dan fitxeteki bet. Txitalko deitzuten dana. Eta, hemen, imingo txat. Siz, tal. Han kanalan jungo dalakon. Orduen, hori hartunde. Artxin dago beran ID, identifikadora. Eta ingune da, change, bueno, ba, streamingen izen buru aldatu. Froga bat itxeko, ingune da. Pasan datxo, ametik parametro bidez. Imagina. Dragoi bola, bat, bi, eta iru. Akasarra, Twitch jotason, bale. Hemen, txartu dako eta ez da Twitch. Da Twitch token. Barkatu, pardon por retraso. Ok. Bale. Zerin jau. Nio naban unen. Login eskatun duz barriro, joder. Nogal logi da, nau. Ene akuarten kontrasenioaz. Bale. Horrein, natorona. Eta...
Bale, dinost, hau. Bale, konekta nahi. Txane barri emingo txata. Eta horren banunen, neure... Stream managerera. Eta bana banunen. Dragoi bola bat behiru. Hemen ikusten du, streamingen izen buru aldatu dola. Bale, zein bidu orduen? Inbidune da... Hau komandue bertotik egin. Oain dator besti, bale. Python Python esek bat komand. Bale. Vale, hau, neure... Alan porbako ia. Subproces popen hola nukuzu vale hola ningú. Ba, beste barik. Eske, buf. Vale. Ba, suposatzen dut haulan mimitzatela. Eta hemen. Igual hola naltzat sartun. Vale, ikusko ja zitzen hon. Ia. Joder, coño de la verga. Okei, okay, bale, ondoin jau. Ez dauz bihar, nik hemen altzate sartun espazi zuketa holan. Bueno, proba ingo.
Bela ondoin ja, borduen, ona bagato zen. Edit stream non nau, vale? Amen. Ikusi zimon drago evoluzioen antelak bat biru froga, vale? Ezkerrik asko ekaitz. Bueno, ba, itxure hona du hartzi nau. If output hostias, igual esto es vale, yo costa. Claro, se vin just OK barra N. Vale. Orduen. Len sandules. Output punto strip está. Joder, beti bardin, uff. Oitzure barik hemen ibiltzen. Ez da egin. Joder. Hola, Nimida. Bai, hori B zer da, bait edo hori. Orduan punto read edo inbidot. Sí, coño. Ya. Ya sé, hostia. Azukens of Octet, vale. Vale, orduan dekode bat inbidot honena, vale. Hori, bai, baitz da, vale, orduan inbidot. Hau, punto dekode, punto strip, hau. Ostia, zeta izan imontzaten. Vale. Vale. Va, espada no ok. Changing. Stream title to. Vale. Ba... Hauri. Eta orain. Import. Import 6. Vale. Ba, aldatutxagu izan aurreri. Eta, bale. Orain. Zelan da...
Baster mine martxan imini. Start streaming. Vale, zelan koño esan da, streaming itxeko. Okinju... Vale, amen. Twitch SH. String K. Vale. Hemen dakot, devel list. Vale. Horren imitxatena da... Hemen... Pasa, hau, ba, save 0 dako, vale? Horren itxen batxaten, oin probakune da... Horren itxen batxaten... Twitch. Parkatu, Twitch. Vale. Itxe moten Twitch SH. Eta hemen, hau. Debe liste esan ez da. Vale, not such file or directory. Han, haunek enboten dos popatik. Zelan koñaldu konpondu hau. Bueno, era oso horrez bata. Eta toma por culo, aldozti aldazun popatik hartxien. Horrein. Oan jamen, sartzi mazten, hau, ze pasaten da. Ah, bale. Bale, ulertute. Gaur, amen. Gaur, amen. Bueno. Honek ja sortu imiko zan dauen. Vale. Hemen, onbide debe list bet. Vale. Bueno, bide batez. Hau, ezagatu ingu. Vale, eta hemen dauz. Eta hain ia, honek, Twitchek. Vale. Oin principios. Hona baguzen. What's now? Drago igual ausenen, bat, biru... Vale. Oain ningo tena da beste gauza bat. Vale, hemen dugu. Oain, ia. Itxen badoten... Hemen frogak endu. Horia Jon Lis gatza hueda. Se zerrenda batetik nahuitzen. Se pasaten da
espadan zerrendie banan-banan bota bidotez. Da, eta banan-banan boten badotezen zuzenekue ebai itxen da. Eta zuzeneko baitzen dalez, ja, hori beberan roi usango zen, eh? Baina, bueno, igual beste era batera, bueno, hasta gitz. Baina, bueno, igual beste vuelta temonda, eh? Vale. Oain principios, hau itxen bauten, bariro db.py hemen ikustezin moduen ja estakar froga. Raibolo zenan, atalak bat bi iru. Vale. Bueno, principios hau ondo due. Ebai ingot. Bai kapitulo aldaketi ongo da. Bai, bai zuzeneku ez da baiko. Zuzeneku komando bat egaz da bintze. Irurek dauzko zerrenda baten dauelez. Hemen dauz honek irurek. Baina, klaro. Baina, klaro, zuzenekuntzako bidizo bakarra da. Bakarrik konkaten etxe dut zela honek, honek, hemen. Hemen konkaten etxe dut. Bai, berantzako pidizo bata. Be, bueno, ba... ulertu zui, ez da? Bai, bai, hauri dakusten txaten txarrena. Bueno, ongo da beste erabatera itxeko hori, bueno, ez dakit. Be, bueno, ez dut gure bezau asko luzetu, eta ja badur eguz ez da izan bat ordu, bat ordu ditzerdi. Ja, bai, hauri da, karo, beste prozesu aparte bat egin, jakitxeko noiz aldoten dan, adibidez niko negaz aldotegin, be, real-real abez likide izango, bai, bueno, aldot egin parkatu. Honegaz badakitxe hogeita hori minutu eta hau dala, bale. Hor igual beste bat erako itxiku. Ze prinsipu ez ez da lako... Baina, bueno. Baina, bueno, bai, beste idea bata. Bai, ikusi, ba, saspitan azten da, ikusi minuturo zuen, ikusten ze kapituloetan aldan zuen, eta hori, bueno, bai, alda egin, ez da bora zorik. Eta, bale, orain inbidune da, oneri, ba, streaming pasa. Hemen, subprozes bardine. Hemen esango lekide. Lekide. Twitch SH. Kauen, dios. Ze koño, abane. Ikustezin moduen disko gorra deskonekta inge. Eta igual, amen jaztau. Zukusten. Zait disko gorra behestu ebape ondo. Bueno, ingotena da, honek kapituluek, neure disko gorra pasata listo. Eta papatik hartxin. Ez da barra zorik horrena. Bueno, ba, zer unzun gara itxen. Vale, santo hau dala dir. Bueno. Ah, bueno, me andaba de list, vale. También Twitch SH, también de list pasa, ¿está? Eta... Ba, ez dakitz, egiz esan. Ze hau komandue bueltaka ebilko da, ez dakitz hau...
zelan ze pasako da honegaz. Porbaingo, beste barik. Bale, ordu, eh? Principios martxan dau. Bai, ez da? Vale. Vale, ez daki ze koño emontzaten, vale. Txagorik. Vale. Zeruzuna izaten? Bale. Oin besteago zaten gut. Bale. Hemen... Zeran esan da lastena? Bale, debe last. Zero ez, oin emingo zat, iru. Daia zein txukitzen dauzen. Bale. Martxan dau. Eta ikusten moduen, lau bost sei atalak hasi de emititen. Ikusko ja ondo itxen bauen. Lau bost sei garna badan, ba ondo. Bale. Bide batez... Bide batez ingotena da... Hau intze gero, zerren bide... Lagun... Python get last list. Vale. Vale, minus bategas. Vale. Hau da. Vale. Hori, last minus bat. Vale. Orduen. Estirmina maitxute gero. Zerren bidu. Last chapter. Index. Gusten zuen modu nago ez da lehenko kapitulue. Ba, bueno, esango da. Lago arana. Vale. Entzuzue. Lago arana tala. Vale. Ba... Zasu nahi txan? Bai, bueno. Ez, bertondakot barkatu. Hemenak inozta, debe list idazteko. Amen. Tambien ninguna da, ba, beste barik. Last file. Joder, txo. Bale. Eta baina minutuena da, last file.
Last Filen, bai idatzi... Ez dakiz petxo desan dela bideos... Ba, prinsipio esan maitzute dau. Eta, bueno. Artu ngote zaunek... Eta kopizien gotez nore... Nore hemen... Vale. Ongo eta masaz bijik, ez da asko bez. Orduan ba, bueno, ez toste... Unde agota bat jik edako deslibre gordo ben, ba, bueno. Oin, ze pasaten da... Vale. Vale. Eta etxe maten hau. Metik urte ningot, ja. Hau da. Itxematen kill all FMPG. Principios inbidena da, zuzeneuko amaitxu, eta idatxin bidau debelazten. Ja, probaingu. Zuzeneko bai dau. Beste hau egin. Bale, ingotena da... Bale. Horren dara purtsuetze hartu du este, eh? Uf! Baz... Lara eta lau graduten dako CPU, eh? Uf! Karo, zuzeneko bitxen alda batera. Bueno... Haben zer emingo txabarriro. Eta ingotena da. Nano, debe... Pai. Bueno. Vale. Hemen imen etxa beste bat. Hemen ingo txatena da. Mini...
TMPDB, vale. Hemen sortuko dau. Berrogeta bost. Bai, badu, badu. Bueno, hemen dira zuen gauzu esarratuten. Joder, txo. Vale. Hartu gutena da lehenengo kapitulua. Eta ingo txatena da segundo cartón. Parcato, hola, mes. Hola. Kasarra, holan ez. Holan ez. Behasko da, amargarri minutuan. Holan, holan bai. Baina tonto garatu dago itxago. Ai, ama! Ia batxo. Bueno, pentsale que apurtxo te recupera de la ornadora. Vale, marxan dua. Ia lortu tema dugun. Opa, suspe, eskerrik asko raide gaitxik txo. Zebiltzari, Minecraften edo ze besti. Vale. Hemen be, 20 segundo hartu gotez. Eta margarra minututik hasitxe. Bale, hau bintzau. Iru. Iru. Hemen bi mintxate duzu, hosti. Bale, bi. Bale, prinsipio esan du. Ai, ere. Bueno, ba... Beste, bari, koin ikuskune da...
Zelen egin krona azalen di barikora. Jo, es que se hartu estornadora, uff. Vale. Cuenta... Ia. Ez da egitea lauzeuz esati bost edo datoz burrola behena egorren duen ondo. Ia, hemen zelan dagoen adibidea. Bitu holan. Hemen jungo lekide, ba, krona. Hau da. Krontapa. Hemen jungo lekide oker ez banen haulan, eta hemen komandue. Komandu izango lekide. Zer egin. Python 3. Eta, habla. Kopize. Bas. Twitch. Dv.py. Writing. Vale. Oin, ikuskunea zelan sartun. Bueno, ia honekin badu zen. Vale. Principios. Jo, ze txartu du beste. Ahora bien, chester, charto de minyotes, ¿no? 0, bin minyot, 0, 0, bin minyordes. Vale. Vale. Ahora. Vale. Bau behintze dau, korontapa behintze dau. Eta ia honekaz. Ba... Bala, aprobetxen got. Venga, harin, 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 harin. Zer izuen. Bueno, ia barrota mazazpizena azten badan. Vale, 0 ni minjot. Vale. I azten badan zuzenekue. Eta... Ia gero... Ida azten badan fitxatek izan. Baia. Amar segundu txitsaron, eta...
Ez pagoten zeu zer txarten bini, berdon koronta putien. Baina, bueno, pentsatu ondo diatxe dutela, eta, bueno, ia. Ia ze pasaten den. Pero toma esas pimiñetes, ¿está? Ojo, es que se la andú, hecho, es que... Pentsalik ez da bela egin. Joder, nioko pizetzen dago. Bueno. Ikusi ingo jazelan simuleri korontapen ibiltzi, eh? Hau, hau da, hau da. Bale. Jode, txo, hata kontu ez dago tela SSD-erik, me kago en la puta, txo. Bueno, kendu nintu hori ze zin zan da guanta. Vale. Hemen dauk uzelan simule koron... Vale. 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 Principes hemen ongo lekin krontapeko orduan. Zeran da... Vale, orduan, hau ingot. Hemen. Eta ia zer moten dozten. Vale, dinot, file not found. Debe last, claro. Ze pasaden da. Path absolutu kera bilbidotezela eskriptetan. Bale. Baur dako errori, baina bagoz konponduten. Orduen. Hemen dako digiritxela? Bale, bai, hemen dako digiritxe. Bale, debe last. Get Python script path. Vale, hemen dakot.
Ah, amigo. Es que esto huele a file path. Dir path, esto huele. Vale, hola, ¿han estado? Vale. Hace mi cosa de todo listo. Vale, barriremos una, de ahí se deños con. Estabil. Dios. Basta mon errorik. Joder, pues qué mongolito no hay. Buah. Es que está con sinipes, ya. Venga, guasen. Ay, esto también que está como. Vale. Vale, venga, beste bat, beste saiakera bat, ia. Vale, hemen barraine pasatzen da. Hemen dago zezenakar, haurek imintze. Bueno, una hasta llegada, charto es. Vale.
Twitch change title, vale. Un error y mongost. Vale. Eta vestida. Vale. Eta vestida. Twitch SH. Twitch SH. Vale, cat. Joder, me cago en la puta. Mendakot basen. Vale. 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 Y hola, ¿va bien? Se le conduce en la bola. Vale. También te ve el list. Veis sortudo esto. Vale, con dos sortudo. Te ve el list. Vale. Y ya voy. Guasen. Guasen lago, ¿no? Vale. Vale. Pensé le conduce en la bola. Vale, vamos a una. Le cuesta un moduen. Va a dar ya bat biru. Eta. Y ya, se pasa andan. Vale. Vale, pasa de lengua. O en biga hernandue. Vale, da oinirugarna.
Txori sekularra ezin daiteke. Txori sekularraren betiko bizia eman nahi nizuen, baina zer egingo diogu ba. Ongi ea ba, agertu bedi! Quinton Lainoa! Quinton Lainoa? Sorduan neure txera, neskazarelako eramango zaitut, eh? Ai, mongolitu nahi, uff. Vale, bai zein jenara zua. Vale. Hemen stream loop dakot, dauken den bidot. Vale, barrio saietuko gara. Ai, kakasarra. Vale, bueno, eso será en jau. Hau da, hemen. DB last. Vale, charto sartun dago, vale. Bueno, vale, esto charto. Jakitzeko. Vale, va hori konpondu kulela hau. Vale, hemen. Claro, es que vídeos que en bat está vídeos da index. ¿Está? Vale, ahorita. Ba... Venga, azkenengo saiakera jaun andreok. Bez, zein jarra zue. Ja. Hau txartu dobela. Horren, hau, hola nazi bide. Venga, bain. Horren esango zen, ba... Por culo. Hola nantxiko deta, listo. Vale. Mutikorrek. Guazen. Indar hori ederki. Ai, barkatu neu izan naiz, aitortzen dut baiet, neu izan naiz, barkatu bezeres, barkatu geldi. Induket. Vale, amaitzu da. Toñia. Eta ikusten moduan, hemen hiru bet sartzen da. Horren prinsipioz, ondo da porra mila. Ez dakitza zaitxikatu den hemen. Edo Holanda, edo... Vale, Holanda. Vale. Beste barik, ba, prinsipioz ondo du, eh? Eta, ba, beste barik. Oain inbidotena da... Hemen, bizarrasko da, prinsipioz. Iauko utxago esan dagoen. Laro igarradu. Koitxaue, ia. Bueno, hamen intxikot, hamen ordan intxikot. Eta...
Benetan, koitxeuk ez dako hori, bintilagaiurik, biherritxeko hobeto. Klaro, laroi gara duten, bua. Petxatuen gitxik-gitxik ez batxola bajaten, eh? Ze gauzi da, zuzeneko nahuela itxen, bueno, zuzeneko bi alda batera, klaro. Eta orduan dau CPU-eko itxaue erreta. Bueno, ba... Oinko tena da, paza ondo mini, eta listo. Hau da. Ez dako ez amendanak, bueno. Gero kopizeko ez. Hau txartu hartun dau, horren egun da manzeiak endingot. Bueno, barriro zaiatuko nahi. Vale, hau gusta pillar. Bueno, hori izan da, dana. Oia, prinsipioz ondo urten dago eta pozik, bai, ostia. Pentsatena baino Luizia urten dago, bero nek zuzeneko putiek. Bueno, betikules. Programa zinun biharitzen duenok... Bakizu, ja. Imin gotxe dipidizo bat, jakitzeko zelan sentiten garen programadorak biharitzen duniko. Eta hau nagaz amaitxukot, zuzenekue. Bueno, ahide, ragur. Eta, bueno, beste balik, bueno... Ezkerrik asko pasa zehar bindan hori. Batez be Jonli, Sekaitz, Eider... Eta, bueno, txeran da, Suspens Raide, Riberro, Puff Gitar, eta danok. Hala, ezkerrik asko pasa dira itxik, eta, bueno, bakizuia, aztelenetan, bueno, aztelenetik barikora, saspitzeretan, drago igual lakengo zuia, iru atal. Sith Talent kanalan. Hori da programadoran biharra. Gauzo bat itxen zuen, da azkenin sortzi mila gauzeko montu, bihar lehau. Bueno, ba beste barik, ezkerrik asko... Izi, koño. Ezkerrik asko pasatzen ritxik eta beste bat arte. Gabon! Ia, raide... Itxeko baten bat badau. Ia... Ai, joder. Enago... Twitch. Betu, lasta txapel? Zer hosti, venga, lasta txapel egin gogotxeko raide, kamin dios! Ez pasten erreten lehela gornadora. Jode, txo. Bitu, mobietek ingot. Raid, Lasto Txapel. Zer, estabil? Zoste egin? Ah, joder, eskin mongolitu nahi, ia. Hau martxan emi arte nien un, eh? Kamuen la puta, ia, vale. Venga, bagues, ala, garte. Joder, ezin jot? Segiz ben? Bueno, ez ez. Ba, hori. Bueno, beste, horik, ba, menzarratukot. Venga, txok, quedarte. Agur.